Bueno, besarkada sariak jaso berri. Dauzkagu hemen gure bi lankide horregatik nahi dut, hemen gauden guztiok eta etxetik ere zuek jeiki eta txalo egitea. Kepa Rastiri eta Itziber, Garmendiari! Etorri bilduri gabe eta jaso txaloak, esango zutala ere. Jasotzen duzun sari bakoitza merezi ezula, eta niretzako ez dago lastario berik, zure ondoan astea baino. Eskerrik asko, Plat, Maiti. Polit. Bueno, egia da, Euskal Aktoren Batasuneko saria jaso genuen, kepak eta biok eta jende gehiagok. Autobusean bueltan gentozela, aste artean, biok premioa hartuta, diskreto. Galdetzen nion kepai, kepa, zertaz imar dezu aste hontako bakarrizketa. Eta esan zian, igual dentistiai buruz, dentistia izadezuzuk ez? Dentistiai buruz, beldurra emoten dostaz, bueno, eritxareta esatean bezala, beldurra ematen diatela. Eta pentsatu nun, kepa, aurrenekoa, euskalkiena, ondo idatzia eta hobeto defendatua. Kriston pelotazoa izan zen. Bigarrenean, sare sozialetako ligatze kontuekin sartu zen eta bere arima biluztuzun, ausarta eta xamurra. Eta hirugarrengoan, hau, dentistari buruz. Eta zea kaldora politia ekarri duen gaur. Oso ondo indezu, kepa. Ordu nik esan nion. Zukortaz? Bale, nik orduan ginekolog emate egiten bildurrei buruzingo eta... Bueno, ginekologona jutezean. Ez benetan hortazin behar du. Kepak emantziten idea. A ber, zer da hoi? Reisio ginekologiko bat. A ber, badakit ontaz asko hitzein dela eta umore asko indala, baina nik ere nire aportazio txikia nahi dut. Zenbat momentu oso raro bizitzen dien ginekologon kontsultan. Azteko, kontsultara jun aurretik, neskak, nola garbitzen dugu gure Mariximona? Serion, koronavirusa pasaudon baten maindirak baino hobeto garbitzen dugu. Hauste ez da gizemat, gerraduta ez da bizet jaboi diferenteki. Igaina importantea izaten da, justu konsulta sartu aurretik garbitzea. Irutzaiu, ordu bete leheno dutxa ezkio, zemat zikin produzitzeko gai usten dugu. Ez que amarretan dutxa unaiz, eta amabitan dauket ginekologa, eta joia. Eta relaja, ez da bain zikineta. Gero, kontsulta iristezea, da nahi behintzez, sala esperan naula, galdetzen diate, pixa indezu, eta nik, bai, eta behize behaiek. Seguro ez daukezula berriz eiteko horik, da zu pentsatzu, ostia, ez da, igual, komunea jongo naiz, da zukutuko naiz, abertzio zeatea zeiten. Dia horrekin nerviosa gartzea ditue. 3, kamilan zaude. Garritibera bilusik. Nik ez da sekula asmatzen ze alturatan jarri behar deten ipurdie. Pasatzen beti zaizela, ipurdie bere xego, da karo, nahi pasa ez dait, ipurdie bere xego ematen bat, justu kamilan borden jarri arte, respaldo gezitela buruka. Ja, momentue, ja, nahiko humillantea da, berez, ni hor jartzen nahi zenen, respaldoa, gaintxu isketan dauketela, buru deola eta ipurdie iskinen, karaztuputik ez duiten. Gero, 4. Hanka bakoitze, atril baten jartzen dezu. Oso simple emateo, zole esan da bida, zen hori joan parran kaluzio honek. Oso ondo, bai, atril baten, lo único, detalle, atril bat ernan ineotea eta beste arbizun. Ni pentsatzen dut. Hankaluzeak. Bai, jango zeitu, te honen ematen. Ni pentsatzen, a ber, hauek zein ustu nuen izela? Nadia Comaneci. Nien aiz ailatzen. Baina hauke bai? Aila, bitxezea. Hoi bai, ez dut pentseure nahi, hau, ze perspektibatan galditzen dan, hola dana zabalin daukezunen, nik beti ukitzen da sensazioa, dala, plateran, larraskauta uzizun rodabailo. Hor dago, dana, bere partekin. Eta goixoa izango igual, baino itxura ez to. Eukiko momentu hortan. Eta justu momentu hortan, zure bian kantarten, pertsona baten kopeta ikusten dezu. Eta esateizu, relajatu. Hoi esateizu, eskutan katu hidrauliko badauken bitarten, eta zubeltizu katu hidraulikoin noa dijonez. Ni hasieran, beida, gauza konfesatuko izuet, hauek eda gaina, akojonatuta joten ditzen revisioita. Eta sekretua kontako izuet. Benetan egia dela. Neuken truko bat, hau relajatzeko, porque esaten dikute, hau muskulatura da, muskulatura relajatu behar da, porque tenso hori maukezu min gehiago ematen du. Ordu nik iten hartzen un balium bat eta ardokopa bat. Bi ardokopa. Bai, jun aurretik asuntoa pixka relajatzeko.
Gero, ben beste detai bat, oso importantea da jakitea kontsulta bakoitzen zer egingo dizuten. Zeni aurreneko aldian, nire dosis hartuta jo nintzen, eta kontsulta sartu nintzen, lau galdera intzizkian, zemuzten jerokoa, antizorra ikartzen duzu, noiz aitar du neontzea, eta zineten, bueno, jazta, jarriko izut ordua, zitologia bat egiteko, eta ni, Kriston Morale, Bob Marley baino kolokatu go, eta esan nion, eta beak, bai, horrengo ez bai nahikoa, harreran emango izute ez zita, zitologia egiteko, horrengorako, eta ni, ez zehatzu, eta beak, bai, zalantzaren bat gelditu zaizu, eta ni, seguro ez diazula behitu behar potorroa, porque ni ya alperri drogatu nahi zumen, no me jodas, bera. Azkenean, nik ikasiret, ibilian, tentsioak lasaitzeko eta beldurra kentzeko ibilien behar dela. Ekepa? Dentista zain nahi zure kasuan. Eskerrik asko!